inorri, Irurtzun, Bai, eske abuzta iritsi da, eta horrekin Irurtzungo jendea oporretara joan da. Ui, eta bideoak bidalde dituzte. Bai, pila bat. Pues, sartu, Irurtzundarrak munduan! Hilabete bat eta ondoren, gugatik, Aupa, ITV! agur! Txinatik, Irurtzun telebistarako! Agur! Baina hauek ez dira kanpora joaten diren bakarrak, Gu ere oporretara goaz! Bueno, merezita, Bai, kontatuko dizuegu zer moduz pasatzen dugun, bale? Hala! Bueno, aiongi pasa! Mugiotxoak! Urrengor arte! Agur! Eba mirentxu joan zen eguzki bilan dartzara, maradun bikiniga eta maleta hartuta. Bera joan zen Benidorm aldera
Txalorik egin ezinegan Ta bere argazkia gelako mesan otxegan Zein polita den uretan igeri ondatzan egonean Baitasunik gabe triste naizen bitartean Zehingo den, eba miretsu gabe Zehingo den Esaiozu euriari berriz ez jauzteko Esan bakardadeari gaur ez etortzeko Na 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 Esan sentitzen dudana ez dela egia Une baten sinisteko ez garen guztia Loretxo kutxuna. Bihotza erdibituta daukat pena eta postasunez aldi berean. Alde batetik pena sentitzen dut, ITBn elkarrekin bizitako momentu ederrak bere amaierara iritsi direlako. Beste batetik, postasuna sentitzen dut bihotzean. Azkenean, nere beste erdia aurkitu dudalako eta berarekin mundu ezagutzera noalako. Ez pentsatu eskutitzau betirako agur bat denik. Behin edo behin bisitan bueltatuko bainaiz, eta baizu, eta baita ITB ere, nagoen lekuan egonda beti nere bihotzean eramango zaituztet. Musu erraldoi bat, Loretxo.